Kaixo, gaur bitxos jolasarekin natorkizue. Abako jolas bat da, 6 urtetik aurrera gomendatuta, baino txikiago jolasteko ere bertsio bat badago. Gero erakutsiko dizuet. Arreta, batuketak eta memoria lantzen dituen jolasa da. Edozein lekura eramateko modukoa, ikusten duzu eta oso gutxi okupatzen dugu. Goazen ikustea zer dakarren. Bi dado, egurrezkoa dira, bata berdea eta bata horia. Eta bitxitoen fitxa pilo bat. Bitxito guzti hauek zabalduko ditugu, oso ondo, zabaldu. Nire laguntzaia zabalduko ditu. Eta jolasak zertan datza. Dadoak botako ditugu. Nik bota etenez batuketaren emaitz bi dadoak batu egin behar ditut eta emaitza altuz esango dut. 2. Eta txarteltxo bat aterako dut. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bitxo daude, beraz, pasa egin naiz, bertan utziko dut. Hurrengoak botako du. Egin batuketa. 5. Beraz? 5, justo. Justo, 5eko txartel bat hartu denez, berak irabazi egin du txartel hau eta gorde egingo du. 1. Justo, 1, niretzako. Bota. 5. Venga, bilatu. Pasa egin da, beraz ezer, ez jarraitu egingo dugu. 5 eta 3, 8. 1. Gehi 2, batu egin behar ditugu bitxoak ere. 3. Aber hemen. Eta beste 2, 5. Eta beste 1, 6. Gerozta karta gehiago atera, gerozta fitxa gehiago irabaziko ditut. Eta pasa egiten naiz honekin. Beraz, hurrengoa. 2. Memoria lantzen da ere, bera konturatuelako 2ko anuntzegon, gogoratzen zen eta hartu egin du. 5. 1. Gehi 3, 4. Pasa egin naiz. Badaude fitxa batzuk, orain justu ez da ezta bat atera, 0 balio dutenak, hemen. Hau ateraz gero, honek 0 balio du. Beraz, jarraituko genuke beti altxatzen, eta fitxa estra bat eramango genuke. Noiz bukatzen da jolasa? Jolasa bukatzen da, denak altxatzen goazen bitartean, erdian 4 fitxa edo gutxigo gelditzen direnean. Hau pasa ez gero, bakoitzak zenbat fitxa ditun kontatuko ditu, eta fitxa gehien dituen pertsonak irabazle izango da. Lehen esan bezala, txikiagokin jolasteko ere batuketak erresagoak izan daitezken, hemen azkenean 9raino iristen gehiata. Zer egin dezakegu? Dado horiak kendu, berdea bakarrik utzi, eta bitxo asko dituzten txartelak 7-8 batzikoak kendu. 6 artekoak bakarrik utzi. Eta horrela batetik 6ra kontatzen, txikiagokin, 5 urtekoekin adibidez, egin izango genuke. Hau, jolas nahiko berria dugu, baina asko gustatu zaiela ematen du. Gaur estrenatu dugu eta ez da. Gustatu altzaizu jolasa, 6 urtekin? Bai, asko. Asko gustatu zaio eta batuketak landu egiten ditugu gainera. Beraz, badakizue, eramateko jolas erraxi bat nahi badezute, bitxos. Jolastu, probatu eta gozatu.